Ni definitzen naz, ekintzaile gastronomiko bat moduan, janarixan mundua da nire pasiñoa. Pentsatzen dut nazela pertsona bat positiboa eta ausarta. 19 urtekin sortu nauen nire lehengo bloga. Karrera bukatu eta lehengo egunetik asmatu nauen nire lehengo enpresa, turismoa eta gastronomian arluan. Enpresa oso ondo zoian, baina 2008ko martxuan dana bertan bera geratu zen. Nintzen errezetak sare sozialetan elkarbanatzen eta bapatean nire kontua pila bat hasi zen. Ikusi nauenez horrek arrakasta izan zauela, argitaratu nauen errezeta liburu digital bat eta harrera oso ona izan zauen. Heldu zen puntu bat nun konturatu nintzen hori nire lana bihurtu zeikela. Liburu pare baten ostian grabatu ditut bideokurtso batzuk eta aurten estrenatu dut nire online akademia. Ez dakit bixar ze gertatuko dan, baina argi dauena da, adi egon bidala aldaketei aurre itzeko. Patrizia Bitelinaz, ekintzaile digitala eta gastronomizalia. Kutxabank Corner, The Power Revolution.